Ahora. Kaixo, gu Maialen, Laura eta nik Adrian gera, eta dakizuenez proiektu bat egin behar dugu koete batena, eta koetea goruntzatera behar da, eta 45 graduko angeloarekin ere, eta propulsatu behar da urez eta airearen presioaren bitartez. Eren bat urez bete behar da, eta beste bi erenak airez konprimatuz tampoia sistemara ezberdinez erabiliz, kendu egiten da eta duan botella, koetea goran dejo. Hemen esplikatuko dugu nola sortu dugun gure koetea. Eta hemen dakago eskema bat gutxi gora bera erabilitugu materialekin. Erabili dugu ikusten zuten bezala ping-pong pelota bat, puntan jartzeko, emateko itxura politagoa edo koete batena. Gero hemen dakagu botella baten muturra, litro erdiko Coca-Cola batena, eta itxatzi dugu beste Coca-Cola litro erdiko botella oso batera, dela guztia. Gero itxura politagoa emateko ere jarri ditugu kartoizko aleroiak, eta ez dakigu zerbait egingo dute, baina itxura emateko baitere. Eta azkenik jarri dugu tapoi moduan kortxo erdiko. Gero egin behar dugu proba idatzia, esaten zer egin dugun eta proba gazten garenean egiten, bataz egula balbula bat hemendik sartzeko eta presioarekin suposatzen dago gorakari joara. Jarri behar ditugu zarazo eduki ditugun probak egitean eta gure lana. Zertan oinarritu duzu koetere hori? Lehenengo, hartu genitun bi ur botella eta egin genuen bat moztu la punta, jarri, baina Xabierek esan zigun presioaren gatik proiektua izoratuko zitzaigula eta orduan aldatu behar izan genuen eta Coca-Cola botella erabili. Eta gero diseinuan kolore hauek erabili ditugu eta ondoren jarri dizkiogu. Alak, jode. Noiz hasiko zarete probak egiten? Bihar, baina eski arazoa da, erabili dugu latrina botella bat, eta tapoia da pixat handia, eta ez daukagu kortxoa. Eta aleroiak zertarako balio dute? Pues aerodinamiko izateko. Eta estabilago izateko agian? Bai, eta emateko ere forma de koete, zerratik, una botella ez da koete bat. Eta nola propulsatzen da koetea? Bai, sartzen da kortxo bat. Eta sartzen dugu, egin behar da zulo bat kortxoan, sartzeko airea, bomba sartzeko. Eta orduan, ura egiten duen plan burbujita. Eta presioarengatik kortxoa kanporatu egiten da, eta botila joten da. Eta gero ere egin dugu parakaidas bat, botella erortzean ez buskatzeko. Beraz, ateratzen denean, parakaidasa aterako da berarekin. Ez aterako. Egin proba bat, hola? Jode. Eta uste ez du iraziko zutela? Bai, noski. Vale. Optimista, hombre. Orain gure proiektua presentatuko dugu. Botella bat hartu genuen eta moztu genuen eta jarri dugu hemen botilla eta hemen beste botillaren hasiera. Gero, hartu genuen periodikoa kolarekin eta estali genuen koetea. Eta gero presioa aguantatzeko jarri genuen gainetik tintasentea. Esan beste zerbait, joe. Uste ez dute iraziko ez dutela? Ondo. Originalitatea handikoa. Importante da. Aurrean dauden bi behi erakutsi. Aurrean dauden bi gauza txuri horien zer dira. Berria. Eta hau muturra. Baina txerri bat. Aldo gozu esplikatu gutxi gora bera zuen proiektua zertan datza? Beste guztien bezala, koetua dira. Baina zuen koeta ze nolako forma edo... Ze berezitasun ditu? Koete bat plastikozko boteak egin
da, eta, bueno, eta base bat dauka oso polita, eta oso arte txikoa, eta dena oso. Plano bat zaitut hemen, dituzu nire ikusi, tal. Bai, erakutsi planoak. Zabaldu pixkatola planoak. Hemen da ditu bai, plano, efentak editza. Hau da koetea eta hau izango da basea. Claro. Koetea. Koetea eta hau basea, bai, hori da. Bai, bale. Venga, gur. Ez, a ber, baina aukerak uste zu dituzuela irabazteko? Claro, bai ez. Guztiak. Bai, favoritoak zeate? Gauza ez da guk aukera ditugula gauza besteak. Gaitu zerbait. Bueno, eta noiz hasiko zate probekin? Ostiralean hasiko gara proiektu fisikoa ia lantzen, eta fisikoki, eta astelenean ja probakin. Hau da gure proiektua. Dira, bi botila erditikan moztuta eta bi puntak pegatuta. Eta gero jarri ditugu alerri batzuk norantza mantentzeko. Gero, horrekin egin behar duguna da, goraka bota ura pompatzen, eta gero parakaidas batekin erotzea. Eta gero behar dugu rampa hau 55 graduko tiroa egiteko. Arazo batzuk eduki genituen aurreko koetearekin, porque euskatu egiten zen, eta orduan beste bat egin dugu. Baina orain beste arazo bat daukagu ramparekin, porque aleroiak egiten dute, hegalek egiten dute tope hemen, eta ez da ateratzen. Esplikatu. Ez hasiko zate probekin? Alikateak ekartzeak. Ez verdad. Gaur arratsaldean probak egingo ditugu. Bai. Txera emango dugu, kenduko ditugu alikateak. Eta... Ditugu alikateak ez, kenduko ditugu tornilloak alikatekin. Eta hau da gure proiektua. A ber, erakutsi pixkat. Muy feo. Zientetako proiektu bat da, eta kohete bat tiro vertikala eta parabolikoa egitea da. Bena, lehenengo egunean egin genuen ordu batean gure lehenengo kohetea. Kaka? Sí? Sí, Venga, orduan puedo hacerla, Venga. Mañana te hago. ¿Qué? Venga, sigue. Que sigas, cojones. Bueno, pues eso, hori, egin genuen lehenengo proiektua, eta bigarren egunean egin genuen... Altu hitz egin. Egin genuen parakaidas batekin, ostea. Alde gutu azaldu nola bilan edo? Ikora iristen denean, punta antiaerodinamika daka, orduan, jeizten hasten denean punta ateratzen da egan eta parakaidasa aktibatzen. Eta nola egiten du horrek egan? Pues daka... unpak naka. Behan daka... Nola juten da goraka hori? Sartu behar dugu ura hor barruan. Eta orduan tapoi bat sartuz, eta gero balbula bat kortxoa. Eta por ez da mismo. Eta orduan sartzen dugu aire presioa, eta orduan estanda egiten dut tapoia eta goraka egiten da. Uste zu irabaziko dezutela? Baina egea koete txiki bat egiten, probak egiteagatik. Probekin hasi zate ja. Bai, beno, gara. Eta zeintzuk izan dira erantzuna? Bastante onak. Ez genuen espero egan egitea inteste. Zamateko alturara iritsi da? Sei azpikatela. Hori bakarri. Hartu nahi, ezta? Seguidos. Si he visto uno que ha subido... Ya, está ahí. Joder, porque el Garci lo ha hecho sin paracaídas ni nada, no es con paracaídas. Norbaiti dedikatu nahi diozu lan hau Asier. Bai, jeseteri. Da nor da, zer da jesete, nor da? Jesetea gure kuadrilla de parquete. Gezurra! Kaixo, esplikatuko zeri guztukete zer den bazuen proiektua, zertan pentsatzen ari zareten, eta bar, hori hasi zareten, eta bar, mesedez. Bai, bueno, gu koete proposadokora goi behar dugu, eta bi egin ditugu, hau da, probak egiteko, eta hau izango da gure emaitza definitiboa, hau hori bukatu gabean, eta, bueno, hau egin alizateko hainbat arazo izan ditugu, eta, bueno, bere ikuspiratuko dizu. Ba, hemen zegoen zulo bat, eta honekin zapatu dugu. Ez da nire. Eta, bueno, ze material erabili duzue, eta horrela, proiektua
Beno, egoak egiteko kartoia erabili dugu eta ondone urdinez margotu dugu. Eta koitea egiteko bi botella erabili ditugu, bat osorik eta bestea erdia. Eta margotuak izateko moduko bat egin dugu, kola eta sukaldeko papera daragana. Eta zein da perspektiba, ona edo txarra zer da? Zer pentsatu duzu, Horrendik ez dakizu. Ez dakizu, Bueno. Horrendik nintza dago. Bale. Bueno, eskerrik asko zuen laguntzagatik eta sorte hori. No, sí. Ja, hasi da, Okurritzera. Egin galdera? Ze mutua proiektua? Anaiko gaizki. Eski arazo asko ditugu. Ze arazo esan, eman zirara botella bekin, egin ditugun ur botellekin. Eta hori da, urri bestelara. Eski dagona. Hasi beharra berriro. Ur botillekin ezin da, ja oso debilatu. Eta aulak. Eta gara, eman ditugu gogorra bati. Horain hasiko. Ja. Eta egiten egin baita txostena. Entregatu gardena. Eta bihar hasiko gara probekin. Noiz hasiko zate probekin, hola? Bihar. Sekarri gara dugu kortxo bat. Eta nola dijo hau zer egin mara? Sartu behar diogu gero gura, horrela doa. Sartu behar diogu gura, eta gero hemendik sartun da presioa bomba batekin. Eta gora da. Eta gero ateratzen da gura. Eta bena. Vale. ¿Qué pasa? Jartzen diozu Baion, esplikatiko diguzu pixkat zure proiektua? Beste bezala da koete bat. Bai. Polita, bai. Eta hori, horren planoekin hasi geha, basearen plano bat ere egin dut, eta materiala erostera gira biarrazteko proiektu fizikoarekin. Eta presupuestoa handia duzu edo? Ez. Bueno, kasetariak, galdera pare bat edo. Nola izan da mekanismoa? Esplikatzen. Eskeratu laburtuz pixka bat. Basearen, botilaren mekanismoa berdina da, baina basean egingo duguna da. Egin base bat, koetea eutxiko duna, eta azkeneko momentuan biltzek entzerakoan, koetea propulsio funtzionatuko duela uste dezuten? Tiene mala pinta, Favoritoak zate irazteko ez, nola hartzen duten presio hori? Momentu enten zertan zabiltzaian? Planoak bukatzen. Bukatzen? Eta proiektuarekin hasi zarete, maketarekin montatu duzu ez zer? Horrendik ez? Eta esperimentuak da hori noiz ingeltu zute, haber zen mozuan, negazkina. Gurren bastatik horrela. Eta orain arte zer egin ez proiektua bakarrik? Planoa bakarrik? Teoria. Potro jorran ibilizate ez? Zer dizute gaina bakarrik zuri, lanean? Nunda ez zure taldekideak? Kontobelan. Ona ia, no? Bai, uste baiet. Jodizibas. Azkeneko galdera batu. Alguna última pregunta que no te lo suerte. Zorte hon. Ea ilargiraino egizan zaretena. ¡Guapo! Decirme cuando te lo dé. Pero que a García sí me va a dar en la cara. ¿Qué? ¿Te doy? Me he mojado un poco,
bueno. Salatu ditula eta borrokatuko du la muerte para que le quiten... Buena, ondo, ondo! Los 7...